Nasara ez duzu lortu, gaurkoan lidergoari eustea, taldeak lan hona egin du, protagonistak izan zarete, baina atzo esaten zenuen bezala, agian gaurkoa gogorregia izan zuretzat eta horrela izan da. Bai, esan gaurkoa oso repetxeroa zen, ni nahi hau du puerto luzek eta ritmo izatea enbete esplosibidade olakok, baina bueno, goma iten joan naiz demora guztin repetxotan, baina taldeek lan hona indo azkenen da grupon sartu eta 15 segundo bakarrik gelditu geha, así que, berrola biharko zemuz. Hori pixka harritu zaigu, goma egiten zinela lidergoarekin eta taldea tiraka, zein zen estrategia? Zan estrategia batez, aurreko eskapadorrei altzan jende gutxina eskapatzea eta grupo mantentzea. Eta ni atxagitzen nintzen pixkat eta gero ja gelditzen ziren eta sartzen nintzen. Baina, repetxotan, sufritu egin behar izan da. Horrenik ere biharkoa gelditzen da, sailkapen nagusia definitzeko. Ekipo jostaria, ekipo handia dakazue, nekatuta Balromeietik, baina bihar seguro jolastera aterako zestela. Hoi da, Balromeitik bastante nekauta etorri gara, baina hain rekuperau deu bi honetan, da hain dan ematea, azkeneko unek gehitzea eta gero ja aurrea bitzea. Zorionak. Eskerrik asko.